Sindogoaztu duela hamabost urte hau arlo pribatuko gai bat zala eta arlo publikora pasatzea eta danok dan hori dagokigun gai bat onartzeak izugarrizko garrantzia du, ez? Egia da, gero eta sensibilizazio eta kontzientziazio gehiago dagoela eta horrek behartzen gaituela guztioi, aleginak bikoizten esatearren, baina argi geratu behar dana da danok dugula zerbait egiteko berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko emakumeen kontrako indarkeriarik gabe, ez da?